Ikusi makusi. Zer ikusi? Gauzatxo bat. Azten da. Izkiaz. Itzazadarra, argi eta garbi. Hortze dago eta... Ez, hori ez da. Hemen, izkiaz azten diren beste gauzatxo batzuk dauzkagu. Ikusten emakumezko informatikari bat. Izkiaz idazten da. Ikono, iraunkor eta itxaropen hitzak bezala. Mariluz Buenaga naiz, ingenieritza informatikan doktorea. Nire tesia, teknologia eta ikusteko zailtasunak dituzten pertsonen inguruan egin nuen, oso gai interesgarria eta baliagarria iruditzen zitzaidan. Orain, ingenietza fakultateko ikerlaria eta irakaslea naiz, Deustolerrilak taldeko zuzendaria eta Inspirazio programaren arduraduna. Programa honetan, nesken bokazio zientifiko-teknologikoak sustatu nahi ditugu. Txikitatik nik medikua izan nahi nuen. Istripu bat eduki nuen eta geroztik zirujano plastiko eukera egin nuen buruan, 5 urtetik aurrera. Baina institutuan orientatzailearekin elkarrizketa bat eduki ondoren erabaki nuen medikuntza ikastea oso luzea zela eta ez dakit nola informatika agertu zen nire aukeren artean. Asko pentsatu gabe aukeratu nuen eta egia esan oso pozik nago aukeraketarekin, asko disfrutatu nuen karrera guztia, proiektuak, praktikak eta oso interesgarria iruditzen zitzaidan. Nire referente nagusia nire ama izan da. Emakume azkarra, ausarta eta indartsua da, eta beti izan dut bera eredu moduan. Ez dauka zientzia eta teknologiarekin zerikusirik, baina bere izan da dudabarik nire referentea. Bestalde, zientzia eta teknologian bai institutuan gogoratzen ditut bereziki Pilar Zubizarreta nire kimikako irakaslea zein ondo eta zein gustoko nuen kimika ikastea, ez? Berez gaur egun nire alabak aurkitzen ditu kalean eta komentatzen die zer nolako ikasle hori nintzen kimikan eta zera gustoko nuen ikasgai hori. Eta baita ere ubin, Zubin irakaslea, fizikako irakaslea gogoratzen dut bereziki, nola bere ikasgaiak, bere klaseak heltzeko irrikitan egoten nintzen. Eta bai fizika berez izan zen nire bigarren aukera, baina azkenean informatika aukeratu nuen.